Ba, hola, bote pronto lan esan esan gomendizeko urkullu guztetan dela. Eusko Jaurlaritzan. Nik uste hor, hainko hontan, batez ere aldaketa, bueno, aldaketa asko dago, aurreko deskondeekin alderatuta. Aldaketa nagusia da, aliantza posibleak ugaldu egin direla. Lehen, aliantzaen eszenatoki hori nahiko mugatuta zegoen, eta gaur egun, nik uste, esango nuke, ia aliantza guztiak zabalik daudela. Ia guztiak. Horrek zer esan nahi du, ba, aliantzarako potentzialidade eta ahalmen gaitasun gehien duena, hori nik ere AJ dara, PNV dara. Eta horrek aukera gehiago ematen dizkiola. Emaitzak dena delakoak izan da ere. Emaitzetan, ba, igual Polo Soberanistak aurrera hartuko dio, bototan edo eserlekuetan, bueno, hori ikusi beharko da. Ez balin badagoela debakle, hauteskundeko debakle izugarri bat, eta derrepentian, ba, ez dakite, Polo Soberanista lortzen ditula, ez dakitzen bat eskaini, molako egoera bat ez balin badago, nik uste normalen izango litzakela, hain zuzen ere, aliantzatarako gaitasun gehiago duen horrek lortzea lehendakaritza. Azken finean, PNV momentu honetan, PSEekin noski, osatu dezake gobernu bat, PP-rekin ere, bueno, lehen igual itxita zeon aukera hori, orain normalizatuagoa ikusiko litzake aukera hori, ezker abertzalearekin ere, nik uste dut ere badagoela aukera gobernu bat osatzeko, eta hiru aukera horiek zabalik ditu. Besteek, ez dago hain argi, ez dago hain argi, nik uste argi dago.